hirugarren postua gaurkoan ohi bezala, Alinko taldeari mendean hartzea zai izaten da. Bai, alde egin dute Ekik eta Ikerrek. Eta demozian kortia eskapa egiten saiatu gea, ateakeka, eta azkeneko repetxuan lortu dute Hektorrekin jutia, eta justo esprineko azken kurban harrapatu dute atzetikan laukola, eta esprina lortu dut hirugarren sartzi azkenean, grupo hortako lehenbiziko, eta hirugarren. Hirugarren postua, baina nahiko hurbil azkenean, minutu terdiko errenta zuten, baina helmugan esan bezala, 20 segundu besterik ez dira izan, su handia ondalakoan gaude azken txanportan. Bai, da, bukaera hori oso esplosiboa izan doa. Azkeneko 5 kilometroak, azkeneko errepetxotik, Elizako errepetxotik metaraino a fuego. Zorionak. Eskerrik asko.